dagoena ona hemen gure agurtzaren nama, gure agurtzaren identifikazio zenbakia, matrikula esango genuke gaur egunean oso itxastarrak ez garenok. Inon, hortxe, eguzkiak ezten badigu. Hortxe, zerako mustrotzarra dugun aurrean ikusten dugula, lekitioko eskutuarekin batera. Agurtzako itxas maskaroi hau itxas maskaroi honen inguruan bueltatxoa emango dugu. Azkenean, agurtza gordetzen duen zurezko estruktura hau garai bateko astillero baten, itxasola baten zantzuak egina edo esan nahiko lituzke, hau da, errepresentazio astillero tradizional baten izango zen, eta honatx, agurtza ospetsu egiten zuen bost palako zera. Bueno, bisitarekin jarraituaz, baintxe berton agurtzako makina geletara jaitsi gara, hemen itxasuntziko tripetara, eta hortxe nire atzean ikusten duzuen hori itxasuntziko mugimenduaren erantzulea. Bertoko ez dakitzen bateko pistoiko motoretzarra, agurtzari lehen aipatu dugunez, bost palako elitze hori mugitzeko indarra ematen zion motorea. Eta horrekin hartzen zituen agurtzak bere 30 nudoko abiadura. Ikusten duzuenez gure inguruan dena tubotzarrez eta josili dago, horratzean erreparazioak eta egiteko, improvisatuki egiteko maitxoa genuke, mailloak eta behindik hortik dauzka, maitxo horrek, eta gure inguruan albo banatara, nire atzean, hemen kuadro horren atzean odiek eskutatzen dutena depositoa da, gasoil depositoa, eta beste aldean, estriborreko aldean, beste deposito txar bat dugu. Hau, bere garaian, mugitzen zen, hau garbi-garbirik egon behar zuen, dana ondo olioztatuta, eta hemendik hiltzen ziren bai makinista bera eta bai engrasadorea euren lana egiten. Eta mentxe, larrialdietarako hau beste elektrizitate motorea zen, baino hemen hortxe berton motore auxiliarra ditugu. Badezpada motore principalek fallo egiten bazuten, beste hauek jartzen ziren martxan, haundila edo principala konpontzen zen bitartian. Hementxe gora egotzeko eskailerak, eta hause arrantzuntzi baten tripek izkutatzen duten altzairuzko edo burdinezko barrenak. Hau itxasontzearen erdian dago eta gure gainean beste erabatean ezin daiteken ez izan, kapitainaren erberaz punte edo ezagutzen dugun hori edukiko genuke, pilotuaren, kapitainaren itxasoari begiratzeko torretatxoa. Eta arantza joango gara oraintxe bertan. Baborreko maskaroian edo puntatxoan gaude, eta baborreko zonaldeotan ikusten duzuenez, honek estruktura dugu, eta hau ikusten duzuen apalategi antzeko bada, apalategi desmontable bat, eta apalategi honek balio ziren garai batean horratilature begira arraia kontserbatzeko. Hau zurezko nebera bat da, hozkailu bat da, goiko tubo edo zera horiek hotza transmititzeko balio dute, eta hementxen apalategietan izango zen
arrantzuan ateratako arraia biltokiratzen zen tokia. Eta hemen, izotzarekin batera, izotza bota, arraia bota, kapaka jartzen zuten, prestatzen zuten kontutxo guztia, eta horiek railetan edo erraietan sartzen zituzten taulatxoak, eta taula horien bitartez konpartimentu guztia arraiez eta izotzez betetzen zuten. Zenbat eta arrain gehiago beteko zuten baborreko biltegi hozkailu hau. Eta babor puntatxoan esan dizuet geundela, baina hori ez da gila. Hau garai batean, orain eskaileratxoak eta jarri ditugu, orain pasako garen zonaldera edo gelatxora pasatzeko, baino garai baten hau itxirik zegoen, eta hor goiko lehiatila horretatik sartzen ziren bai arraia eta bai arrantzaleak ere. Hemen behan lanean ibiltzen zen arrantzalea, soka batetik, soko baterren muturretik jisten zen onarte, eta hemen txegoten zen, goian bildutako arrai guztia bildu edo biltegian sartu arte. Beraz, guk orain ematen ditugun pausio hauek oso berriak dira, eta berriak dira garai batean hemen ikusten duzuenez arrantzaleen kamazkoak dira, literatxo txikia dira, hortxe baborreko puntako maskaroieko tosta edo, eta hau berria den hori, hau pareta lehen hemen ez zegoen ez zegoen zulounerik, gaur egun bisitentarako eta iriketako espazio artifiziala da, gari batean holakorik ez zegoen, eta hemen baborreko errantxo honetan 12 marinel inguruko lo egiten zuten, ahal zutenean hori beti ere. Kamastro txikia dira, hemen pentsatu behar dugu itxasoak ere, itxasoaren presioak zurezko taulen kontra zelako sarata aterako zuen. Hemen eroain haizean gaude eta saratarik eta ez dugu entzuten. Ez dugu gure inguruan ez dakit zenbat tonatako presioa aguantatzen duen kasko baten negarrak entzuten, baina hau itxasoan gora eta bera olatuekin, itxasoaren dardara horrekin, pentsa lehenengo aldian, txo batek itxasorako bidea hartzen zuenean, zer lukeen pentsatuko 10 urteko umetxo horrek, eta nire atzean bukatzeko, logela bizitoki honetako armaiotxoa. Hor zulo hortan sartzen zituzten marinelek, arrantzalek, soinean zuten altxor edo errekordatorio edo amabelginan eskapularioa edo dana dakua, zapatillak o lo que sea. Eta den berriro ere, gora. Eta hortxe, agurtza, lekitio, gure kapitainaren zainketa tokia, zubila, bertan daude agurtzako aparatu elektrikorik gehienak, bai nabigaziorako, bai eta arrain sardak eta topatzeko, eta lehen esan dugunez, baborreko aldia, baina oraingo honetan estriborgera joan gara, hemen ere 4 aztegi baditugu, salade makinazen ikusi ditugun makinek laguntzen zutena urez betetzen, eta hementxe estriborreko alde honetatik lehenengo txirrikitxarraka, mangeratxo horretatik ikusten duzuen mangeratxo horretatik botatzen zen olako ur kortina bat uretara, egaluzea bera ez izutzeko, eta ur kortina horren atzetik zijoan antxoa bixia, hemendik, aztegitatik atera, bixi, eta uretara bota. Eta arrapala batean, etortzen zian, egaluze guztik antxoa jatera. Eta hemen txeko lakota jartzen zian marinelak, kaino berakin,
eta aipatu dugun ur kortina hori laguntzutela, eta motoreak ere geldirik zituztela, amua bota, eta hegaluzea jasotzen hasi, kaino berekin. Batzuk erresago, bestek saiseago, handiak zienak gantxo batekin ateratzen zian, pasen gantxo hori ikustea. Hementxe. Hortxe. Hor goian ikusten duzu, gantxoa, bai eta kaino bera bat. Eta horiek lagunduta, hemendik, estriborreko alde honetatik, ateratzen zian, eginez, gure hegaluzea. Bueno, honatxe popako aldia, eta popan ere, lehen esan dugunez, hortxe bat eta bi aztegi, antxuantzako bi aztegi, gero bakizue, arrai bizi horrekin, ega luzian bila jaten ginela. Eta, antxoa eta arrantzatzeko sareakin biltzeko, erabiltzen zen grua. Hortxe ikusten da, hortxe dugu, luze askua, garai batean palo maior edo izango zana, eta orain grua hori dominatzeko, mugitzeko, balio digun beso, burnisko besoa. Honekin ere txalupatxo txikia uretara jaitsiko zen, eta txalupatxoarek baborreko aldetik, alde honetatik, luzatuko zuen gari batean, zirkulu handi baten sare guztia, eta antxua antxe bertan geldituko zen harrapatuta. Eta gero, beste tramakulo honekin, pixkanaka, sare guztia batzen hasiko ginateke estremo batetik. Batetik hemendik eta bestetik gruatik. Eta baborreko alde honetatik sartuko zen arrai txikia. Gero udar aldean hegaluzea arrantzatzeko erabiliko genukeen arraitxo bizila. Hegaluzeko temporatik kanpora jateko izango zen, antxua eta beste argi batzuk, baina hegaluzean temporadan zuzenian, hemen txegune papa, itxasoa bertone atzean, zuzenian hegaluzea lortzeko. Bueno, eta etzen ohikoa arrantzuntzietan, baina agurtzak garai batzuekin batera jantokitxo txiki bat ere estreinatu zuen. Baina jantoki honetatik interesgarriena sukaldea bera da, eta printzipioz, hemen ikusten dituzuen barra edo zera hauek, noski, bertoko kazuelak eta ez mugitzeko, itxasoak beti ere, dantza egitea nahi du, telebistara bazuten, hemengo arrantzalek eta gero begira, atei nolako barrotea zituzten, horrek inolaz ere ez mugitzeko bere tokitik. Hemen itxasoak kolpatuko zuen, bere garaian, eta horretarako guk submarino eta pelikula horietan ikusten ditugun ixteko tramakulo barra hauek. Eta hauxe, azken finean, agurtzako sukaldetxo txikia. Bueno, azkenean zubira ere igo gara. Hementxe duzue zubitik baborreko alde horretan zelan ikusten den, parajia. Hau imaginatu aurrean duzuen paseanteak eta etxeak izan barik itxaso amaigabe izango genukela, eta baborreko punta mutur hori gora eta bera izango genuela denbora guztian. Beraz, hori ere, itxasgizonen emakume askorik ez zalako ibili, beti ere.
baina gizakian eta itsasoaren arteko talka eta burruka, proako mutur horretan antzesturik, goiko berako mugimendu horretan. Eta hementxe, zenbaitzu zubiko aparatu guztiak, garai bateko Star Trek zan hau, eta hementxe, sonarra duzue, hoxe radarra, begiratu eta, hori pelikuletan bai, sumarienetan eta ikusi ditugu, hau ezagunagoa, hau sonarra, hauxe da bai, hemen berde koloreko pantalla horietxek eta horietxe evidentzia, eta gero termakulu beste hau berriz sonda, honek aurreko eta distantziak eta jakiteko izaten zen, hotxe badugu detailtxo bat, nola ikusten zituzten arrain sardak, sonda honen bitartez, eta mentxe armaritxoa pila zituzten, eta hemen telekomunikaziorako, hau gari bateko GPS-a da, pitxa, ze gara eta ze ari gian hitz egiten, eta hementxe beste, onda motzeko radioak eta kontu guzti horiek. Honetan ere, ez dakit. Hau, ez da egazkina, ginon, honek ere izango zuen, hainbeste aparatukin eta ikasi beharra norbaitek, hemen telefonua. Baten bati abisatu beharrezkero, eta hemen beste hainbat eta hainbat, mando eta indikatore eta kontu guzti. Eta hemen justune barrurantza joango gara, eta hause, kapitainaren logela, hementxe, karta marinak eta amentze duzke, pentsatzeko eta deskantzatzeko aurkitxo bat baita ere, oea, armeo txutxiki bat eta ziurrenik kapitainarentzako garrantzi handiena zuena alde batetik. Hementxe zabalik gordetzen zian, estanteria hauetan mapak, eta gero xe, first aids, botikina edo botikina baino zerbait gehiago, honek bali izan behar zuen edozein larrialditarako, eta hementxe, ondo gorde eta edukizkero, marinel askoren azkenengo aukera, portura, sanos et salvos, iristeko. Eta hause, gure agurutzaren zubila. Dana zur honez estalia, politxaskua, eta lehenik ez ditzut erakutzi, martxaketa, baina, hortxe, timonela, prestaskua, pelikuletan bezala.